Kaixo, ongi etorria, ekuazio ez linealak ditugu, orduan sistema hau ebazteko metodoa ez litzateke laburtze metodoa erabiliko. Baizik adibidez, ordezkatzea. Erresagoa dela. Orduan, egingo duguna da, baten bat, bakandu edo isolatu. I edo isa isolatuko genuke. Orduan, kaso honetan ikusten dut isa egokiagoa dela, eta gehituko zaigu, hau bestalera pasatzen bat dugu eskubidea, I gehi bost. Horren bai, ordezkatu dezakegu. Eta isaen ordez jarri beste hau. Horrein dugu. Isa kendu eta jarri I gehi bost parentesi artean, isa du berri, gehi I berri, berdin 17. Ekuazio honetan lehenengo berreketa egin behar dugu. Orduan da, lehenengo gaia berri, gehi bi bider lehenengoa bider bigarrena, 12, gehi bigarrena berbi, 25. Eta hemen dugu, gehi I berbi, berdin 17. Batuta, gelditzen zaigu, bi I berbi, gehi 10 I, eta hemen 25 eta 17 pasatzen da kentzen. Orduan, gelditzen zaigu, 8, berdin 0. Bigarren mailako ekuazio bada. Zer gertatzen da? Bikoitea dialako, guk egin dezakeguna da, simplifikatu, egokiago da, besta zenbakiak oso altuak atako zaizkigu. Simpleagoa, hobeto da, Horrean ningo dugu denak, zati bi, gelditzen zaigu, I berbi, gehi bost I, gehi lau. Honekin lan ningo dugu. Eta ez horrekin. Eta moduzu horrekin, zenbakiak komplikatuak atako zaizkizula. Orduan dugu, I berdin, minus B. Horrean, guazik ustea, A, B eta zentzu dian. A, egon da bat, hemen bost, eta hemen lau. Orduan, minus B, gehiken, bost bider bost, 25, ken lau, A, C. Eta bi bider A, bi. Gehiatuko ditzen duke, erantara. Lau bider lau, 16, 25, ken 16, bederatzi, zati bi. Jarretu ezakegu, minus bost, gehi ken, hau da, iru, zati bi. Bi soluzio mota dut, ezta? Izaiteke, I bat izango ditzake, minus bost, gehi iru, zati bi, eta I bi izango ditzateke, minus bost, ken iru, zati bi. Minus bost, gehi iru da, minus bi, zati bi, minus bat. Hoi izango ditzateke, I bat. Eta beste izango ditzateke, minus bost, ken iru, minus zortzi. Minus zortzi, zati bi, minus lau. Hora da, bi soluzioak. Iarena. Horain, hori jakin da, zer behar dugu, isaren balioa jakitea. Horan, ordezkatuko dugu. I, hemen, eta hori ere bai hemen. Ordezkatzen hasiko gara orduan, I, ordezkatuko dugu hemen. Isa berdin, minus bat, gehi bost. Zenbat gelditzen zaigu, lau. Hori izango zateke, isa bat. Ordezkatuko dugulako, I batekin. Eta bestea, izango litzake, minus laukin ordezkatzea. Orduan izango da, isa berdin, minus lau, gehi bost. Isa bi, bikin ordezkatu dugulako, bat. Soluzioa erauntala jarriko genuke. Isa bat, laudenean, I bat, minus bat da. Eta beste soluzioa da, isa bi, bat denean, I bi, minus lau da. Oida, modu bat, eta bestea da, puntua jartzea, zer puntutan jartzen diren. Izango ditzateke, lau minus bat, edo bat minus lau. Eta horrekin amaituko genuke, ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.